orain arte kanpaina aurrean ibili gara, gaur egun ja kanpainan gaude. Askotan herritarrak ez du diferentzia asko nabaritzen, zeren aurretik ere nahiko saltsa izaten dugu gure artean, baina gaur ja botoa eskatzeko aukera izango dugu eta beste ikusmira bat emango diogu. Egia da, orain 4 urte ilegalizazio batetik gentozen eta horrek izugarrizko olatua mugiarazi zuen. Orain ere gure asmoa berdina da, olatua mugiaraztea, ez dakit noraino lortuko dugun edo ez dugun, baina hortan saiatzen ari gara. Ikusten duguna bai Tolosan da bai inguruko herrietan jendea oso gogotsu dago, lanean ondo ari da eta nik oso emaitza onak espero ditut. Bueno, gure apustua zein den, azkenean pentsatzen dugu duela 4 urte jende askok EH Bilduren aldeko apustua egin zuela eta zentzu horretan bere boto bilakatu zuen garai politiko berria irekitzeko giltza eta orain 4 urte beranduago beste apustu bat daukagu eta apustu hori da hurrengo geltokira eramatea trena hau eta hori da erabakitzeko eskubidearen trena eta pentsatzen dugu EH Bilduren botoa berme nagusia izango dela hortarako. Segitzen dugu zoritxarrez normaltasunik gabe eta argi eta garbi dago normaltasunik gabe, hau da baldintza berdinik gabe jokatzen jarraitzen dugula, zoritxarrez eta hortarako ere bakarrik ikusi behar dira lehengo gunean egondako gazteen atxiloketak, horiek ere islatzen dute azkenean militantzia politikoa, jardura politikoa oraindik jazarria dela gure herri honetan eta hala eta guztiz ere pentsatzen dugu hori guztia iragana dela eta kapazak izango garela hanka bat lotuta ere herri hau etorkizunera eramateko eta hori da gure autua. Bueno, nik uste mitin honetan gure aldetik behintzat adieraziko deguna da orain arte egin degunaren isla bat, ez? Edo topaketa bat izango da. Lagun artean elkartuko gea, ez bakarrik Tolosarrak, Tolosako taldea, EH Bilduko taldea, baizik eta baita eskualdeko 28 udaletako hautetsi izango diren horiek, nik uste lagun talde bat gara jaunuzkeo, baita nola ez Xabier Olano, Gipuzkoako hautagaia eta gaina bea altzokoa izan da etxean dago ere, eta ikuspegi nazionaletik hande baita zirarra historiko zaigu. Orduan, bueno, Tolosan topatuko gara guztiok eta bai orain arte egin dugun bidearen jarraipena adierazten nahi degulako, egin nahi degula, eta bestetikan hurrengo 4 urtetarako hemen lanean jarraitzeko borondatea erakutsi nahi dugu. Oraingo gure espektatiba nik uste onak direla, bai Tolosan, baita eskualdean eta baita Gipuzkoan ere, ez? Zergatik? Iruditzen zaigulako gauzak desente ondo egin ditugula, zintzoak izan gara, gure akatsak ere egingo genitun, herritarrekin egiten saiatu behar ziratikan, Tolosan 150 prozesutian gora sustatu ditugu, 4.500 Tolosarrek parte hartu dute, beraz, iruditzen zaigu jarri genituen helburuak bete ditugula, eta jakinda gure akatsak egin ditugula, baina baita gure asmatu degula beste zenbait gauzetan, jarraitu nahi dugu bideoi egiten, ez? Eta hoitxe eskatuko diegu gaur herritarrei, Tolosarrei, eman dizaiegutela bereien konfiantza, jarrai dezagun lanean.